Bueno, egun hone, Maider, Julen, Gurutze, Han eta Ekaitz. Bueno, ja, aurkezpen ofiziala, kilometroak, Andoainen ospatuko kilometroaren aurkezpen ofiziala ontsia izan da, eta zuek aurkeztu zeate, sare sozialetan adituak egomentzeatenak eta, halako talde bat osatu dezuela, egunean bertan, gelan batean sartu, ikastolako gelan batean sartu, eta, bueno, sare sozialetan murgildu, eta pixkat munduan zabaltzeko, ez? Zuen gela barrutikan mundura zabaltzeko, egun hortan Andoainen ospatzen ari dana. Ez dakit, zuen zer egina ezin izangoa? Esplikatu, pixkat. Pixka gaietik esplikatzeko, gure zer egina esan duzun bezala, izango da ikastolako gela baten sartuta egotea, eta bertan bihornagailukin pixka Twentea, Twitterra, Facebooka eta WhatsAppa baita ere kontrolatzea. Pixka berriak edo izten dianean, orduan hor bertan jartzeko. Adibidez, tren bat berandu iristen bada edo batean aldaketa bat egoten bada, bertan jarko genukegu Facebooken eta Twitterren, eta pixka gehien bat gazteak informatuta edukitzeko, baina baita ere helduak eta pixka bat zabaltzeko ze pasatzen den kilometrotan, ikusten dutela ez aparte, baita ere pixka denaren jakinaren gainean egoteko, eta baixe da. Egia da gaur egun gazteek batez ere sare sozialetan da sartzen diala, sartzen zeatela, ez? Pixka nire uste eta dagoela gehien bat bideratuta gazteentzako, gaur egun gazte guztiak dakatelako iPhone bat edo smartphone bat, eta beraz errazagoa da beraientzako hoxe hartu eta Twitterren sartzea edo Facebooken, eta errazagoa da ikustea zer gertatzen eta... Egun hori nahiko ondo antolatu egiko zu, ez? Zailak ez zatela goizetik abea egingo, ez? Zuen turnuak eta zuen... Turnoetan antolatuko geha, lehenengo turnoa dena batea eta gero ja binaka turnoka eta gero azkenean denak jabukatzeko dena batea. Erkin. Bueno, eguna, ondo pasa egun horretan da honekin. Bale, eskerrik asko.